Aste nagusia hasi da eta gu Ripako moiera etorri gara Bloodballen txapelketa ikustera. Kaixo, zemuz da partida? Bueno, oraingoz ez da txarto. Banaka goiaz eta oin bigarren aldea jogatu behar dugu. Bueno, hau jokua Bloodball izena da. Games Workshop atera zeuen joku hau. Warhammer eta joko lakoak atera ditu hori. Atera zuen enpresa honek. Amerikar futbol partida bat bezala da, gutxi gora bera, baina badaoz talde bereziak, talde guztiak dira fantasia munduko taldeak, orkoak, elfoak ere badaoz, iratxoak, jokalari bakoitzak, badaka bere karakteristika bereziak, mugimendua, habilitate batzuk eginda dauz jotzeko beste taldeari, beste batzuk baloia jokatzeko, gero dauz jokatzeko, jokaldiak egiteko, badauz daude berezi batzuk, hauesek normalak dira, eta hauek dira jokaldiak egiteko, eta beste taldeko jokalariak, lurrean badaoz, armadura pasatzeko eta partidutik kanpora ateratzeko. Bat, sake bat modu bezala, jakin behar duzu, nola mugi jokalariak, besteari pasatzen duzuzteko eta zure baloia defenditzeko. Eta txapelketa irabazteko itxaropenik badukazu? Bueno, itxaropena gutxi, hemen jokalari oso onak daude, saietuko gara, oraingoz lehengo partida da, eta beste irudakaoz jokatzeko, saietuko gara, horretarako etorri naiz. Zer iruditzen zaizu jokoa? Bueno, egiz esan da ez dut ulertzen joku zela da, baina ekimen oso ona petatzega, ez dut uste aukera asko aukiko debenik hainbeste jendek eruen artean jokatzeko eta ideia oso ona. Eta hurrengo urterako zer? Pentsatu daukazu etortzea, o behintzat ikastea urtean zer etortzeko jolasten? Hombre, entrenatzen baldin badiz jokuan eta batek erakusten baldin bostan, ni hemen egon eskolasteko, honean epizeka. Eta planin bat ola azte nagustirako, zerbait egiteko berezia? Ez da bat plan handirik, gero igual eguneko ekintzetara gerturatuko naiz, gero patinetako asuntotara eta ez dela plan handirik.